Josara periodikuten? Ez, haiti onda. Ez, haiti gaten doa, periodikuta daugi haitek ekartitu. Ez, nik gainera horrea dokinegu eta, jaleo batan iretzat aspaldiain. Bai, ezta? Jauzi nintzenetik ona, bai. Pisu eberako beto. Bai, haite. Pisu eberako beto. Amaia, zuk 20 urte zenituenean diagnostikatu zioten amari, berak daukan gaixotasun degeneratibo hori. Diagnostiko horrek berez dakar zaintzen inguruko kezka? Bai, niko 20 urte ingeruk nitu zen, orduen momentu horretan, batez bere buruen, persona oso aktiba bat isen da, mendizale, beti ara eta ona, pues beretzako bai da golpe handi bet. De repente kriston bajo naso ikusen nontzen, eta ite pesatu jozten, venga, ama nime digun, ama nime digun. Eta zaintza gehiago zan emozionala, eta bere animo altzetera, pues benetan beste diagnostikora begire baino. Amaren zaintza horrek kezkatzen zaitu? Bai, klaro. Bueno, kezkatzen hau, bigen kezaintzak. Kezkatzen hau, azkenean, alaba bakarranaz, bai eitekoetan eta bai emozionalki nik sufredioko datori. Ni betzen dut mundu hau ez dauela prest, esango dute, aman zaintza, eguneroko zaintza hori eiteko, ez gauzela prest, momentu honetan ez deko gula sarerik antolatute. Esango dute lagunekaz, edo inguruko jentegaz, familie beniko txiki edeko guk, orduene, ez deko gu zaintza sare bat antolatute. Eta hitz egin duzu, gaiari buruz, ja? Ba, ez, egia izan da, horren ganean holan, tal cual, nik amagaz, ez dugu egia izan sakondu. Bai ez eitearren, ikusten dutelako, astiro da, ez da oinarte sortu dugunez, ez dakit, batzutan igual ebitetia bai da, esango dute inozu, iten ez badugu berba ez da gartuko. Ama ere bazara? Bai. Kezkatzen zaitu? Bi zaintzekin lan larre izatea, amarena, alabarena? Bai, ze bizi izan dut nire amaritokeiakon momentu horretan. Bera amaiagoten agondan, eta ni behiagon behar izan momentuen. Klar, eta horten zino asko sortzen da, estres asko, eta bar. Eta bai, oza, bizi izan dut, orduan kezkatzen hau. Horregaitik igual batzutan me baiten dut, ondino perspektiba bategaz begituten dut, zaintza potentean behar izan lan, aiegetan dan momentu hori. Eta igual gozu batzuk ez da zainbeste berbalizeu beragaz, igual horregaitik. Uste guzu seme alaba bakarrek lehenago ematen diozuela bueltak zaintzen hausnarketa guzti hauei? Ni pentsatu dut zaintzen hausnarketari buelta emoten azten gara zaindu behar dugun momentuen. Zure aukeren artean sartzen da ama erresidentzia batera bidaltzea? Lehenengo aukere leitik egizango ez. Pentsatu dut emozionalki asko suposatuko leukela horrek niretzat. Zergatik? Ba, ez dakit oso ondo asaltzen aberta, gero batzutan igual iselei behar izen bat, ez alako gai, zaintza hori aurrera bateko, edo ez dakit aite bezleno ongodan momentu horretan, eta ez dakit gai izango nazen. Baina nire lehenengo aukera ez da, ez dakit, gure bizango nukelako ama etzian eukin. Zaintza hori eitea posible balitz, behintzet. Beldur zara, Amaia? Hombre, beti bai. Zaiageko da puntu bat, non berak ezin izango duen bizi, berak guzteko jakon bizitza hori. Eta horrek, bildurre, bizitza da hori asumidu imea da, imagintan dut.